Bai, eta pentsatuko duzuen moduan horrek lehenaz gain gogortu ditu espetxeko bizi baldintzak eta neurririketako horrena ziegan daudenekiko kanpoko sarrerak bertan bera utzi dituztela. Alegia, bisitarik gabe geratu direla. Oiana Ordugo, Oiana Mujika, egun hon. Bai, egun hon. Ze moduz? Ondo, ondo, nintxe goez. Bueno, Frantzia eta... Baina bezala izan, baina ondo. Bai, Frantzia eta Espainiako kartzeletan isolamenduak gogortu dute, hori bisitak kendu dituztelako, horrek ezin egona eragin du, eta ezin egon hori, bueno, handiena, ba, zuentzat, senideentzat, ezta? Bai, dudik gabe, hor azkenean guk bisita dugun eguna, bai barruko presoentzat batez ere, baina bai kanpoko entzare, nola bai, egutegia nola borobilduta izaten den eguna da, eta gure kasuan, ba, lehengo astian ja bisitik etzun izan, aste honetan ere ez du izango, eta bueno, ikusiko dugu noiz arte, baina bai, momentuz, kanpoko lagun eta senide guztiekin komunikazioak moztuta daude espetxe guztietan. Zuk bikotekidea Herrera de la Mantxan duzu. Bai. Eta albiste txarra jaso duzu Herrera de la Mantxatik, kagarria? Ba, dula 10 bat minutu edo jaso dut albiste bat, esaten duna, ba, kartzelan Herrera lan egiten zuen guardi zibil bat, hildela koronavirusagatik. Beraz, atzo ematen zu noen dikedo espetxe ingurura edo etzela iritsi, baina ba, badirudi baiet, bai, albiste hori jaso berri dugu. Bai, 28 urtekoa eta aurrez gaixotasunik gabea. Ez dakit, hainbesteko zehaztasunik ez dut irakurri dutena da, hori bertan lan egiten zuen polizia badela. Bai, 75 agente omen daude, kartzela horretan, bueno, bat zendu eginda, esan duguna, beste bat ospitalean eta beste bost isolatuta, eta lehenaz gain, ba, horrek osasun egoeragatik kezka areagotu duko du. Ez dakit noiz hitz egin duzun zuk azkena bikotekidearekin? Ba, atzo hitz egin nun, bai. Ze hor, bueno, badajozen dauden euskal presoen kolektiboak, ba, salatu zuen, ba, bisitak eta kendu dituztela, kanpoko sarrerak, baina barruan inok ez dituela babeserako neurriak erabiltzen, ez dakit ze kontatu dizun berak, Herreran dagoen egoeraz. Bai, ba, aipatzezian atzen, azteko, bueno, esan behar dut, behea izuzenean, egunerokotasunean, ez jola inbesteko eraginik izan honek, hain zuzen, egunero beraio lehenengo graduan daudenez, hau da, espetxeko erregimen zorrotzenean daudenez, ba, tailerrak edo modulotik irteerak eta erabat mugatuta dituztela. Beraz, momentu honetan, beraiei eragin jotena da, bereziki komunikazio guztiak kanpoko senideekin eta moztea, hau da, bisitarik ez izatea, eta gero bai, beraien kasuan ez, baina bestela moduluak erabat isolatzen dituztela, hau da, espetxe barruan antolatutako edozein ekintza modulo desberdinetako presoak nazten ziana, hoiek mozten dituzte. Beraz, momentu honetan, espetxe barrura, ba, funtzionarioak bakarrik sartzen dira. Eta horra ipatzen ziana zen, funtzionario batzuk, bai, eskularru eta maskariakin eta dabiltzala azken egunetan, baina zuk esan bezala, ba, badirudi espetxe guztitako egoera ez dela, hoi. Eta beraz, beraiei, ba, komunikazioak moztu bai, baina gero barruan, hau da, guk hemen mantentzen txugun, bai, higiene aldetik dugun egoera edo baliabide guzti horiek espetxe barruan ez daude, ez higiene aldetik, ez maskarilla eta eskularruak beraiek noski ez dituzte, distantziak mantentzia presoen artean ere, ba bueno, modulotan askotan preso asko daude denak elkarrekin, ez da euskal presoen kasua, adibidez beraien kasuan otordu guztiak eta bakoitza beraien ziegan egiten dituzte, baina bestela orokorrian presoek eta bueno, elkarrekin bazkaltzen dute, eta hor badakit kartzela batzutan eta ba, adibidez otorduetako txandak edo indikuztela, ba, pilak eta horiek murrizteko, baina bueno, oso zaila da espetxe barruan, oso zaila da, hau da, guk hemen kanpoan ditugun baldintzaik ez dao, esan bezala ez mediku asistentzia ziurtatuta, ez higiene aldetik ez ezer, eta espetxe barruan hori zaintea oso zaila da. Badakit, adibidez, espetxe batzutan bertan baita, eman diotela presoi aukera, nahi badute ziegatik ez ateratzeko. Baina nik horrez, iten duten gogoetala, oain azken egunetan asko egin zuten ze zaila etxeetan, boa espertutan hau, ze gogorra den, ze estresantea den, etxetik atera gabe, ba, pentsa zer den gu gure etxetan gaude, baina ez, metro karratu gutxitan, espetxe barruan, hau da, esango nuke da, isolamendua, ez, hor barruan eotea. Oiana, Herrera de la Mantxako berri ematen ari zara, eta salaketako Julen Guarestik lagunduko digu beste kartzeletara ere begiratzen, kaixo Julen? Kaixo.
Zuk ze albistea euskatzu, gainontzeko kartzeletakoak? Bueno, ba, badirudi, Zaraiako espetxean ere, ba, zerbait egon dela, preso bat kutsatuta, eta, bueno, badirudi, Txagorritxu ospitalera joandako ba, leku aldatzean, ez, ba, txantxarekin, ba, badirudi, zaina bate ba, kutsatu duela kutxean edo, bueno, trato direktoan kitxean kutsatu duela presoa. Bai, eran, ba, zirudien ezet, baina bigarren frogan, ba, dirudi, ba, badagola. Hori Euskal Herriari dagokionez, baina... Euskal Herritar asko daude esaten ari nintzen Espainia eta Frantziako kartzeletan eta kutsatze kasu horretaz gain, bueno, oraintxe aipatu dugu heriotza hori Herrera de la Mantxan, Fresnesen, Parisen ere 74 urteko gizon bat hilda eta Herrera de la Mantxako Guardia Zibilek salatu dute ez dietela usten Guardia Zibilen elkarteak esan du babeserako neurririk erabiltzen ez dietela usten, ez da beren patrikatik ordainduta ere. Julen, bai. Zuke badakizu zerbait espetxe barneko osasungintzaz eta prestatuta aldaude egoera honi aurre egiteko? Bueno, ba ez. Ze barne ministerioak emandako azken zifren araberan, estatu mailan 285 mediku eta 6 psikiatra daudela Espainiako espetxetan osasun sistema osorako. Gainera, kartzela askotan, ez dira 24 orduko zaintza medikua. Osagilez, ez daude osagileak 24 ordu espetxetan. Gainera, ba, azken hilabetean, Nafarran, Iruñako kartzelan ba egon dela medikurik gabe. Iruñako kartzelak baditu hiru medikuentzako, hiru osagileentzako lanpostuak. Ba bai, baina ez da bat ere egon hilabete oso batean. Bakarrik aste batean kontratatutako bi orduz eta hiru egun astean egon da mediku bat. Besterik ez, bai? Oiana, bizitak bertan bera utzi dituztela esan dugu, ez dakit zuke badakite seme alabak badituzula eta hoiek aite ikusi gabe egon beharko dute pixka batean? Bai. Ba, claro. Bai. Bai, mutxizun ala ditugu, batek 6 urte ditu eta bestea txikia da, 4 hilabete besteik ez ditu, eta ba, aurretik txikia jaio aurretik, hilean bitan juten ginen Herrerara, eta oan txikia jaio denetik hilean behin. Eta ba, horrek esan nahi du adibidez txikian kasuan, lehenengo 3 hilabetetan hilean behin ikusi dula txikia, baino martxoko bisitak datorren astean genitun, hoiek galdiko ditugu, beraz ez du aurra ikusiko, eta apirilekoak ere, apirilan 8-9 asteburu horretan genitun, beraz hoiek ere galduko ditugu. Hau da, eta badak gustotenak esaten nahi dela, eta kostente dela hau luzatuko dela, baino honenean, kontutan hartuta bakarrik bi hilabeteko bisitak galduko lituzkela, ba, aur txikia lehenengo 3 hilabetetan 3 hilabete zitunetik ikustetik, ba, honenean ikusiko du 6 hilabete zitula. Entzule batek idatzi dugu, Aranjuezeko berri emanez, Aranjuezeko hemen modulua martxoaren 7 isolatuta daude bertan daudenak, funtzionario batek positibo eman ondoren, bi euskal preso daude bertan, Olatz eta Bea, beren bikotekideekin ezin dute kontaktatu telefonoz, barne deiak etzaizkielako baimentzen. Hori paradoxa. Bai, hori esan nahi nun. Esan. Bai, ez hori azpimarratu. Baina, barkatu, esaten du, bai. Kanpoko telefono teien kopurua handitu egin dietela. Bai, hori ala da. Hau da, orokorrean, preso guztiei, 10 deitik, 15 deiera gehitu dizkiete, eta gure kasuan, euskal presoen kasuan, deiak interbenituta, edo, bueno, grabatuak dienez, asteko 8 deietatik 12 deietara gehitu dizkiete. Baina horre ere esan nahiko nuke,
telefono dei hoiek ba oso garestiak diala eta preso guztiek ez dutela aukerai telefono dei hoiek egin al izateko. Ze bueno, kalean gu ja gaur egun ez da kabina bat ikusi ere egiten, baina barruan telefono fijo batetik, hau da kabina batetik kanpoa mobil batea deitzen da eta hori presoak asumitu beharreko kostua izaten da. Eta preso guztiek ez dute aukeraik telefono dei hoiek ordaindu al izateko. Julen, egoera kontuan eukita, urte asko dara matzazue, hau ezoiko egoera da, denontzat, baita espetxeetan ere, zueke, eskaera egin diezue, agintariei, ze aldarrikatzen duzue, zein da egoera honetan hartu beharrezko, premiazko neurriak zein dira zuen ustez? Bueno, ba, giza eskubideen Europako auzategiaren jurisprudentzia eta espetxe administrazioari askatasunar gabetutako pertsonen bizitzarako zuzendutatoko agendu konstituzionala ikustea eta era berean espetxe barruko osasun arretako zerbitzuek bizi duten egoera kritikoaren argitan eskatzen duguna da hau. Ba, osasun laguntzari dagokionez, hartu beharreko neurriei dagokionez, espetxe barruko osasun langileen plantilla berehala indartzea. Den esan azaldu dut nola zegoen Iruñako kartzela, ez? Eta Barne Ministerioak emandako azken zifren araberan nola 285 mediku eta 6 psikiatra daudela Espainiako espetxetako osasun sistema osorako. Orduan, bai, sistema osoa esaten duzu, zenbat preso dira hoiek? Nola? Aipatu duzu. Bai. Ba, gutxi gora bera, 30 41 mila. Berrogeita mar mila pertsonentzat, 6 psikiatra. Bai, hori da, eta, bueno, badaudela beste 50 inguru leku, osagientzako lekua, postuak, bete gabe. Ze, claro, baldintzak ez dira osasun publiko antzekoa. Mm-hmm. Eta orduan nahiago du osailek ez joatea kartzelatara. Bai, isolamendua gogortzea, senideekiko bisitak kentzea batipat, ari gara neurriak aipatzen, eta osasun bermeak ez betetzea. Gaur naizen irakurri dugu, Kadizko Puerto Bi eta Puerto Hiru kartzelatan istiluak izan direla. Azken espetxe horretan, 12 bat euskal preso daude, eta Frantziara begiratuta joan. Bai, eta Frantzian ere izan dira, eta elkartek nagusike azpimarratzen dutena da, gaixo daudenak, gaixotasun senda ezina dituztenak, eta iruro eta adin nagusiko presoak aski utzi beharko lituzketela, ez da, Julen? Bai, ikusi dugula ohar bat kaleratu duzuela, elkarte bai. Asko gelkar hartuta eta hor nagusik eskatzen duzuena da gaixo dauden presoak eta adin handikoak bai. Kaleratzea. Bai, ze dan hori legislazioan dago, legislazio lege barne dago. Ze aldira hartu alde alternatiboak, ez? Eta ez egoten presondegian giltzaperatuak, ez? Adibidez, pertsonen nagusientzako gaixotasun larri dutenentzako oso lege argia dago, baina erabakiak hartu behar dira. Mm-hmm. Eta horrelako erabakiak alde batetik, juntas de tratamiento eta juzgados de vigilancia penitenciaria hartu behar dute. Eskakizunak eskatzen dugu egunero horrelako... Bai, bestela ere bai eskatzen duzuela alegia. Uh-huh. Bai, Bai. Bestela ere eskaera hori egiten duzuela alegia, hori ulertu dut behintzat. Bai. Uh-huh. Bai. Eta... Beste aldetik, hori hartu behar dira kontutan, lehen de enjuiciamiento criminal hartze dituen artikulo 508 eta kode penalean ere pertsonak
daudela con enfermedades crónicas, bai. Eta con peligro patente, eta horrelako gauzak gertatzen dira. Legean jasotakoa eskatzen ari zaretela, alegia. Ba, Julen, eskerrik asko, bai. Zaraketaren izenean gurekin hitz egiteagatik, Oihana zuri ere, bai. Bai, nik bai heldu nahi nilokezuk azkena esan zun horrei, ez, hau da, legea aplikatuta, eta nik bai esango nukena da, ez, momentu honetan, espetxean daun jende asko eta asko, ez dukela espetxe barruan egon beharko, baizik eta legea eta legedi arrunta bakarrik aplikatuta etxean egon beharko luketela, eta heldu nahi hot, bai, usurbildik nola aipatu duten, ez, ba, adibidez, Olatz eta Patxiren egoera, ba, Olatz eta Patxik irula ordenak aspaldi beteta dituzte, eta etxean egon beharko luke, eta ez momentu honkan, ba, ja, badara mate ez dakizen bat denbora bisitaik izan gabe, beraien arteko komunikazioak eten da, eta, ba, bueno, oen dela gutxi salatu genuen, ba, alaba iru urte bete, eta nola espetxetik kanporatea berre izan duzun, ba, pentsa, amarekin iru urtetan espetxe barruan bizi izan ondoren, ba, azken hilabetetan ezin izan du, ama hilabetean behin, ikusi ere egin, eta etxean egon beharko luketela askok eta askok, legeak diona bakarrik aplikatuta. Bai, nik gauza bat nahi izango nuke izan, ere, ba, badugu Espainiako espetxetan, ba, gutxi gora bera 2000 preso Euskal Herritarrak, ez? Gutxi gora bera erdia badaude Euskal Herriko kartzeletan. Eta beste erdia daude estatuko kartzeletan Euskal Herria kenduta, ez? Mm-hmm. Beste alde batetik hori oso oso importantea da, zendia, egon behar dira beti bueltaka eta arriskuak hartzen, eta azken finean egoteko laurden bat, eh? Eta hori oso gogorra da, oso gogorra da. Alde guztietatik, emozionalki, uh-huh. ekonomikoki, oso arriskutsua ere. Eta gaur egun, teknologiaren aroan, aldira bideokonferentziak antolatu eta ikustea, badakizu, hori da tremendo. Eta, bueno, batzuek bizi izan dugu hori. Eta nik, ba, jasotzen dudan alan hau, ba, inframundo hori ezautzen dut, eta nolakoa den ere. Eta oso gogorra. Bai. Ba, besterik gabe hori da, amaitzeko nahi nuena. Oihana, zuk estimatuko zenuke bideokonferentzia egin ahal izatea aitak ikusi ditzan, 4 hilabetekoa eta 6 urtekoa zuen umeak. Ba, hombre, ez talantzai gabe, bai, bai. Eta gaina esan duna, ez? Ba, ez ba leude dauden lekuan, eta ez ba genu etxetik, ba, 640 kilometroko bidaia oikun eta etortzeko hain beharko, ba, seguraski posibleko litzake, ba, egoera arruntean ere, gehiagotan ikustea eta ez hilean behin bakarrik, ez? Hori, eta egoera hontan esan dugu telefono deia gehitu izkiotela, baina, bueno, adibidez, umeen kasuan, badakigu, ba, bueno, 4 hilabetekoak, ba, bai, telefono deiak ez du ezertarako balio, eta bestearen kasuan ere, ba, bueno, telefono dei batek, ba, ez du asetzen bentzat, ditugun beharra zelantzari gabe. Eta hori kanpoko entzat, eta barruan, preso dauden entzat, aipatu ituzuen, nola puerton eta istilio batzuk eta izan dian, ba, ez nahu bat ere harritu, zegia da espetxe barruan modulotan da jende asko pilatuta eta egoeraneko estremotan. Jendea asko gaxotuta da ona, drogomontekotasun arazo handiekin, eta hor osan nahi zut egoera gordinak dira. Eta etengabe isolatuta, hori da. Eta etengabe gainea geroz eta isolatuago mantenduta preso horiek, komunikabidetatik jasotzen nahi den ba, guztiarekin nik uste dut alarma egoera dela, jendea beldurra du, eta ba, bueno, ba, iskanbila horiek gertatuko dira. Hain zuzen, preso horiei nolabait kalearekiko harremana geroz eta gehiago moztu zaielako, ez? Beste neurririk hartu gabe. Italian gertatu dira, alakoak, ez dakit nola hartu zenuten lenguan entzutea Fernando Grande Marlaska barne ministroa presoei eskarrak emanez templari usten nahi direlako kartzela barruan. Ba, bai, gezurra dirudi, baina, bueno, horrela da. Ba, berak badaki, epaile moduan, badaki laugarren, hori, zigorraren laugarren aldetik, ba, aldirela baimenak, etxeratzeko baimenak ematea. Ba, egun bat, azte buru
haren egun batzuk baimenak irtetzeko, badaki. Eta hori ez da aplikatzen. Aplikatuko bali, hori, ba, beste gauza bat izango zen. Gainera jartzen du Espainiako espetxeak munduko onenetarikoak baliotuak daudela. Ez? Badugu Holandan itxi direla 23 kartzela aurten. Bueno, pasaren urtean eta urte honetan. Noruegan etxeratu dute 200 preso aste honetan. Iranen liberatu dute koronari buruz hori aitzakiak 85.000 preso. Osea, ez da gutun bat bidaltzea kartzelatara, ez da hori. Ba, Julen Guareste. Egin behar da, gauzatu egin behar da. Bai, salaketako kidea, eskerrik asko, guztia berrikatzeagatik. Eta Oihana Mujika, eutxi goiari, eta ea aldaketak ematen diren, ba, bideokonferentzia bidez hitz egin eta elkarren berri izan alizateko, sikiera. Ados, eskerrik asko. Bale, ba, agur.